Gaueko ordu bata eta 2 minutu pronostikoak betez 22 eta 20 irabazi diete Jakak eta Eskuzak Peña eta Lozari Bastidan jokatutako Masters B-serieko Masterseko ligaxkako 5. jardunaldiko norgehiagoka. Gogoratuko dugu, batetik aurreko jardunaldian Jakak eta Eskuzak irabazi egin zietela Lizarran Salaberria eta Morga Etxebarriari, eta Lizarran baita ere galdu egin zuten Peñak eta Lozak Zubizar eta Laugarrena eta Bikuñaren aurka. Beraz, bi bikoteak dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko honetara. Gainera, Arkaitz Eskuza atzo jokatua da, Gasteizko Andre Mari Zuria torneoko B-serieko final hori jokatu zuen, muruarekin batera, ez zuen irabazterik izan Amiano eta Landaren aurka, baina gaur garaipena eskuratu du Bastidan aipatu dugun moduan. Partida hasiera berdindua izan da, baina Carmelo Loza konfiantzarik gabe ikusi dugu. Pilota asko gora joan zaizkio eta Eri Jaka berriz errematean zorrotz eta oso parte hartzaile ikusi dugu, ikeragarri lagundu dio Arkaitz Eskuzari, eta beste behin ere aipagarria izan da Lizartzako aurrelariak egin duen lana. Atzean berriz Arkaitz Eskuza ongi aritu da, oro har bizkarra erakusten, eta horrek Peñari aurrean abagune gutxi ekarri dizkio. Ezker gantxoarekin apenas izan du sartzeko aukera, eskuinez saiatu da efektoekin eta kontraerasoetan min egiten, baina oro har bikote gorriarena izan da ekimena lehen zati horretan, eta 12 eta 8 heldu dira lehen etenaldi horretara. Baina aipatu behar da, bigarren zatian Carmelo Loza asko zuzendu dela, eta hau aipatu behar da, aipatu izan dugu aurrekoetan beste hainbat aldiz ere, Carmelo Lozari hau askotan gertatzen zaiola, ez, partidari hasiera okerra eman, baina gero altxa, berriro ere buelta eman, eta berriro zuzen jokatzen hasi, eta askotan gainera pilotakada ederrak jotzea, eta hori gertatu zaio, horrek Peñari ere aurrean aukera gehiago ekarri dizkio, ezker gantxoarekin gutxi sartzeko aukera izan duela, baina horre berdindu dute partida, 12 eta 10 joan dira, baina gero ez dute hor berdintzerik izan, 14 eta 10 eraino ere joan dira gorriak, eta ondoren 14 hor iritsi da partidaren momentu kritikoa. Batetik Loza zuzendu da, eta Jaka eta Eskuzak ere zalantzak izango zituzten, partida osoan zehar gehiago izaten ari ziren, baina ez dute alde nabarmenik zabaltzea lortu, eta horren ondorioz asko hurbildu zaizkie Peña eta Loza, eta horrek beti urduritasuna sortzen du. Hala ere, 14ko horren ostean hor jokaldi polemiko bat izan da, ez zait gustatu gero Eri Jakak paiei egin dien keinua, egia da, eta badakigu pilotaleku barruan pulsazioak topera egoten dira, tensio handiko uneak izaten dira partidan zeharrekoak, baina Eri Jakaren esperientzia duen pilotari batek ez zait iruditzen, bai, hor paie gainera asmatu egin dute, arrastoan izan baita, nahiz eta Jaka ez ados egon, baina ondoren paiei egin dien keinu hori berriro ere ea falta emateko, ondoren egin duen gantxo ikusgarriaren ondoren, ez zait gustatu, baina pilotalekuan gertatzen diren gauzak izaten dira. 18 eta 14 aurreratu dira horren ondorioz, eta bazirudien jada partida aurreratua zutela. Jakak pilota batzu galdu ditu, baina oro har partida bikaina egin du Lizartzako aurrelariak. Errematean zorrotz ikusi dugu, boleaz ere oso parte hartzaile jokoan, erritmoa ezarriz, eta hori behartzuen bikote gorriak, azkenean atzo jokatu zen Arkaitz Eskuza, eta Eskuzarentzat gaur partida gogorra esango dugu izan da, baina are gogorragoa eta are gehiago eusten egon behar izan balu, nekez irabaziko zuten, baina ez Jakak lagundu dio, ikeragarri lagundu ere, eta pilota onak baita ere utzi dizkio. Eta, azken une horretan berdintzea lortu dute, 20 berdindu dute, hain zuzen ere, 20 eta 17 uste dute atzetik joan ondoren, 20 berdintzea lortu dute, hor
Jaka galdutako pilota batzuekin, eta Peñak ere asmatu gaitu, hori izan da Peñaren partidako unerik gozoena, baina gero berriz ere hasierako dinamikara itzuli da Carmelo Loza, bi pilota gora joan zaizkio eta hor egin die ies partidak urdinei. Partida gogorra izan da, funtsezko garaipena Jaka eta Eskuzarentzat, finalerdietan izango dira Lizartzako aurrelaria eta Laudioko atzelaria, eta Peña eta Loza krisialdian murgilduta. Lau partida jokatu dituzte orain arte txapelketan, eta puntu bakarra eskuratu dute, beraz, hurrengo jardunaldiak funtsezkoak izango dira Peña eta Lozarentzat, ez dira noski egoera horretan dagoen bikote bakarra, baina gaur Jakak eta Eskuzak aurrera pauso galanta eman dute, galdu izan balute azken postuan zeudenak ere puntu bakarrera izango zituzketen, baina ez dute huts egin eta merezimendu osoz hurrengo jardunaldiak lasaiago, esango dugu, hartzeko moduan izango dira. Beraz, ikusiko dugu, ea zer gertatzen den hurrengo jardunaldietan, gogoratu Jakak eta Eskuzak 22, Peñak eta Lozak 20, Bastidan.